palagunok ongi etorri lastotxapenen kanalean, ni lastotxapen naiz eta honetan beste bataila berezi bat agarkizuet eta kasu honetan Helmeko abismoan egingo dugu borroka. Oraindik ez da setio borroka bat, baina saiatuko gara gure defentsak ahalik eta hobe babeste. Bizi Eternal God, get ready! Children of Ethel Lauren! Hemen lantzari hemen flankeatu ez gu flankeatu ez lortzeko orduan nola prestatu du honen defentsa. Hauek hemen harriko gara hemen hau abesten gero hemen jarriko ditugu Steady! defentsa posizio eta atzean jarriko ditugu hauetako bi atea babesteko. Halere bretoniarrak ere ongo dira gure laguntzekin, Bretonian kasu honetan izango da. Our bows are yours! Eta zuek ere trango horretan. Zer gehiago, a ber. Wildwood Rangers! Hemen borrokara joan behar badira. Wild Riders! Hunters! Zuek harri hemen flanko honetan. Battle ready! Hemen eta hau hemen eta guazen bataio. Bretoniarrek ez dakiz izango dute, aukera izango litzateke. A ver. Nora zoazte. I can't hear myself think! Can we silence them now? Benetan. Hemen dago etxaiaren ejertzitoa, nahiko potentea da, eta hori eskerrak ona bidali ditugula soldaduak eta hemen hauek dira ona laguntza emateko asmoz. Eskerrak hori nahiko ondo egin dugu defentsa. A ber, guk ez dago beraz bitxan ala I hear you! Garlariak babidaliko dira. Adibidez Wildwood Rangers! Straight away! ona Wild Riders! Without delay! Vale, mendik esan dira sartu, vale. Dauntless Azrael!
our mess! Zgarria, populariak eta etortzen diren. Azray warrior! Fly away! Eternal guard! They're using magic! Riders of Athel Loren! Narcularia, Arcane! Ever ready! Done ready! Guerrero. Zuek ere bai. Up with haste! Get orders! They seek to undo us with magic! Zueko etorrionantza. Swift of foot! Ready to hunt! Marching! Etorriona. Quickly! Narcularia jarri alde honetan. Child of Perna! Silent sensitive! Egiteko fokusa honi. Punch them! Armi armari. Eager and ready! Jarri alde honetan. Quickly! Ready! To battle! Glade guard! Jarri hemen. Orders understood! Ready for orders! Children of Athel Loren! Defenders of Athel Loren! Fall back! Ever ready! Awaiting orders! Suba, jarraitu tiro egiten. Bidez. Zuek ere armi armari. Azray, attack! Glade Lord! Head speed! Eternal guard! Defenders of Athel Loren! Your orders? Zuek lagundu hemen. By Kernos! Tiro egiten eta zuek. Yes! Eternal guard! Death to all! Orders! For Kernos! Warriors of Ariel! The Azray are here! Yes! End them! Benetan. Ikusten duzuen moduan, Kristo. Porrotakan izan dugu eta beraz, arrojan ez da heldu, eta heldu direnako txikitu gaitu. Bazen nahi gure estadistika ikustera. Osa, izan da oso desastrea. Batez ere beraien aldetik. Ez dugu ezer ere egin. Bueno, lagunok, hau izan da dena, horrengor arte. Agur.